Akziozko eskenak dira dudari gabe ikusentzunezkoari pizgarria ematen diotenak. Izan ere, zinearen munduak ezagutu dituen krisialdiak akziozko ikusentzunezkoi esker gailendu ditu. Hasiera hasieratik zinegilea aitzindariek ekintza eta kontraekintzaren eskema buruan zutelarik grabatzen zituzten akziozko eskenak. Jazarpen batek edo borroka batek aspertu egiten bagaitu, bietako bat edo ez da akziozko eskena bat, edo zerbaitek utxe egin du. Horregatik, bide honetan akziozko eskena bat grabatzerakoan kamera non kokatu behar dugun eta zer nolako planoak egin behar ditugun aztertuko dugu. Akziozko eskena zailak ikertzen hasi aurretik eskena horiek filmatzeko kontuan hartu behar diren arau batzuk aipatuko dizkizuet. Araurik ezagunenetako batek dio, elkarrizketak akzioa geldotu egiten duela. Moteldu. Imaginatzen alduzue eskena hau aktoreak etengabe berbalapikoen antzera hitz egiten ari direla? Hainbeste tiro hotz artean, ez genuke tutik ere entzungo, edo eurak itzegiteaz arduraturik elukete tiro bat bera ere botako. Horregatik, irudiek dena kontatzen dutenean elkarrizketak soberan daude. Beste arau batek dio, akziozko eskenan eten bat txertatzeak ikusleari arnazpitzin bat ematen diola. Izan ere, akziozko eskena bat ikusten ari garenean, haren bukaera jakiteko irrikitan egoten gara. Baina eskena luzeegia bada, emozioa galtzen du eta aspertu egiten gaitu. Akziozko eskena batean, eten batek, borrokalari taldea biltzeko eta erabaki berriak hartzeko ere balio dezake. Muntatzaileen esperientziari esker jakin dugu borroka eskenen alde dramatikoa poliki-poliki eraikitzen dela. Bukaera aldiz oso bizkor. Hori esek dira, hain zuzen ere, ikuslea irabazteko eta ezustean arrapatzeko giltzak. Akziozko eskenak zinezgarria izan behar du, bestela ikusleari barregarria irudituko zaio eta aserretu egingo da. Jazarpen batek ez du aspergarria izan behar. Iesidoanak eta atzetik darraionak bidean zehar igaro eta garaitu behar dituzten ostopoak izaten dira, eskenaren bukaerari buruz zalantzak sortzen dizkigutenak. Bukaera honek, ikuslea ezustean harrapatu behar du eta sinezgarria izan behar du. Bestela, haren barre algarek zurre eta lurru utziko gaituzte. Geli, ez Akziozko eskena bat filmatzen dugunean egin behar dugun lehen biziko gauza, geure buruari eskena gidatuko duen ikuspuntuaz galdetzea da. Edo beste modu batera esan da, zein pertsonairen ikuspuntutik ikusiko dugun eskena hori. Ikus ditzagun aukera ezberdin batzuk. Akzioa aktore nagusien ikuspuntutik aurkez dezakegu. Horretarako aktorea aurrez aurre eta lehen planoan hartuko dugu. Ikusten ari den ekintza ordea plano orokorrean hartuko dugu. Ikusten ari denekintza berriz plano orokorrean hartuko dugu. Eskenaren hasieran ez padugu aktoreetako batez lehentasunik erakutsi bi aktoreak hartuko ditugu plano orokorrean edo gerriko planoetan. Aktoreetako bat nabarmendu nahi dugunean beste aktorearen ikuspuntutik hartuko dugu. Nola hartuko dugu orduan bere aurkaria? Nabarmenduz jakina. Hau da lehen planoan bestea bezala. Eta horrela hartuko dugu eskena bukatu arte. Baina nola hartuko dugu pertsonaia nagusia akzioan sartzea erabakitzen badu. Egin dezagun atzera. Aktore batek borroka ikusten du. filmatu eta muntatu ditugun irudiek zera erakusten dute. Batetik, akziozko eskena pertsonaia nagusiaren ikuspuntutik aurkez daitekeela. Eta bestetik, bi eta lau kokaguneetatik hartutako planoak filmatzeko kuadro berdina erabili dugula. Horrela, egoera ikuspuntu subjektibotik aurkeztu dugu, eta ez dugu hautsi muntaiaren aria. akziozko eskenak filmeak ikuslearengan eragiten duen tentsioa ahonditzeko erabiltzen dira. Zinemaren astapenetatik erabili izan dira era honetako eskenak. Hain zuzen ere, esperientzia horretaz baliaturik gaur egun esan dezakegu badirela arau batzuk oinarri oinarrizkoak. Ikus ditzagun. Muntatzerakoan jazarpenean parte hartzen dutenen eta toki finkoetatik begiratzen ari direnen ikuspuntuetatik hartutako planoak nahazten baditugu, ikusgarritasun handiagoa emango diogu jazarpen eskena bati. Ikus dezagun adibide bat. Eskena toki batean, bata bestearen ondoren gertatzen den ekintza multzoa, kamera mugitu gabe eta plano bakar batean ardezakegun. Horrela, ikuslearen interesa piztea lortuko dugun. Ikus dezagun adibide bat. Ondoren ikusiko dugun eskena, Raul Guals zinegilearen botak jantzita zituztela hil ziren filmetik ateratakoa da. Ikusi. Kolpeak dira akziozko eskenetan baliabiderik erabilienak. Euren ikusgarritasuna onditzeko bi hartu alditan filmatzen dira. Esan behar da, bi hartu aldietan mugimendua oso osorik filmatzen dela. Ikus dezagun adibide batzuk. Kolpeak muntatzeko eta jarraipenarekin arazorik ez izateko, gerriko planoari kolpearen lehen zatia hartuko diogu eta lehen planoari kolpearen bigarren zatia zeinetan aktorea kuadrotik ateratzen den. Adibide honetan, aurrekoan bezala, kolpearen lehen zatia gerriko planoari hartuko diogu, eta bigarrena lehen planoari. Baina kasu honetan, lehen planoak aktoreari panoramika baten bidez jarraitzen dio. Aurreko kapituluetako batean esan dugu, noizean behin egoeraren planoa sartzea komeni dela ikuslea gertatzen ari dena zohar tarazteko. Akziozko eskenetan egoeraren planoak ikuslearen interesa piztuko du. Ikus ditzagun adibide batzuk. Borroka bat ikusten ari gara. Bi protagonistak bata bestearen kontra borrokatzen dira. Egoeraren plano orokorrean, protagonistak toki arriskutsu batera hurbiltzen ari direla ikusten dugu honek gure jakin mina pizten du, borrokaldia nola bukatuko den jakin nahi baitugu. Horra beste borrokaldi bat, aurrekoaren antzekoa. Kamerak atzera egiten du eta beste borrokalariak aurkezten dizkigu. Lantzean behin bi protagonistak ikusten ditugu. Gure tentsioa haunditzen doa gure gogokoenak nekaturik daudela ikusten ditugulako. borrokan dihardutenak bi baino ez direnean, kameraren aurrean lekuko batzuk koka daitezen egin dezakegu. Horrela, muntaia aberasteaz gain ikuslearen interesa piztuko dugu. Borrokan dihardutenak bi baino ezpaira, dekoratuaren alderdi batez balia gaitezke eta alderdi hori aurre aurrean jarriz ikusleari gogoratu egingo diogu non gertatzen ari den borroka. Gainera muntaila aberastu egingo dugu